Flamenko margolaria. Batzen behin, margolari bat. Flamenko zuen izena eta Andaluzian bizi zen. Azken bolada honetan, margolaria oso kezkatuta zegoen ideia gabe geratu zelako. Gizajoak ez zekien zer margotu eta orain koadro guztiak grisez bukatzen zirelako. Baina zer gertatzen ari da, pentsatu zuen flamenkok. Bere lagun bati, dordoka jakintsuari kontatu zion gertatzen ari zitzaiona. Flamenko, zuri gertatzen zaizuna jende askori gertatzen zaio. Ez dakizu zure emozioak identifikatzen eta horregatik orain koloreak ere txarto nahasten dituzu eta zure margolan guztiak grisak gelditzen zaizkizu. Ah, eta zer egin ahal dut? Ni margolaria naiz, koloreak behar ditut. Baita emozioak ezagutu ere lagun. Eta momentu horretan, bere emozioak ezagutzeko abentura hasi zen. Bide hartu eta topatu zuen lehenengo gauza su handi bat izan zen. Sua ikaragarria zen, itzela. Flamenko, geldi, zure kuadroak margotzeko kolore gorria beharko duzu, ezta? Bai, noski. Baina kolore gorria zuk ez duzu merezi. Eta zergatik ez? Koloreak menperatzeko pertsona jakintsua izan behar duzulako. Jakintsua? Zure emozioak eta sentimenduak ondo ezagutu behar dituzu eta zu ez zara gai hori egiteko. Nola ez? Entzun duzuna, ez zarela gai. Flamenkok ez zuen ezer erantzun eta isilik geratu zen. Eta orain, zer sentitzen duzu? Galdetu zion suak. Ba, haserrea, zuk esan duzunak haserretu egin nau. Oso ondo, flamenko, ulertu duzu. Sentitu duzuna haserrea izan da. Nik apropos haserretu zaitut, baina beste batzuetan haserretuko zara eta kontrolpean izan beharko duzu. Hala ere, saiatzeagatik kolore gorria emango dizut. Mila esker, sua. Eta flamenkok bere bidea jarraitu zuen. Bat-batean bero handia sentitu zuen jertsea burutik atera zuen eta berriro begiak irekitzean harrituta geratu zen. Eguzkia zegoen bere aurrean. Kaixo flamenko! Esan zion eta musu bero asko eman zizkion. Suposatzen dut zu horiaren jabea izango zarela. Jabea sugea, paregabea zure ilea, erantzun zion eguzkiak. Baina ze zorokeria esaten ari zara? Esan zion barreska flamenkok. Zu horiz margotzen, nola sentitzen zara? Ba, oso ondo alai nago, irribarrea atera didazu zure esaldi arraro horrekin. Hori da flamenko, sentitu duzuna alaitasuna da, margo hori hau irabazi duzu. Flamenko eguzkiarekin egon ostean bero zegoen eta bainu bat hartzera joan zen. Bidean urrutitik zetorren negar bat entzun zuen eta hara abiatu zen. Ibaia negar batean zegoen. Kaixo, Ibaia, baina zer gertatzen zaizu? Utzi pake, margolaria, zuk ez zenuke inoiz ulertuko. Kontatzen badidazu, agian lagundu ahal dizut. Ba, itsasoa ni baino handiagoa da eta gainera nirekin oso arrain gutxi bizi dira. Baina zuk harri asko dituzu eta ur geza duzu, nik zurekin primeran pasatzen dut. Egia da, triste nago, baina tristura gabe ez dago alaitasunik, mila esker! Eta eskerrak emateko kolore urdina eman zion. Ze pozik zegoen flamenko! Berriro bidea hartu eta bat-batean dena ilunpean geratu zen. Gaua egin zen eta margolariak ez zeukan argirik. Flamenko! Oihukatu zuen gauak. Bai, nor zara? Ni gaua naiz. Ikaratu zen flamenko. Beldurra duzu, ezta? Bai, baina badakit beldurrak txikia egiten nauela. Horixe flamenko, eta gainera, gogoratu, beldurra koldar hutsa dela. Tori, hemen daukazu kolore beltza. Flamenkok bere abentura jarraitzeari ekin zion, baina oso nekatuta zegoen. Baso batera heldu eta han entzun zuen ahots bat. Aum, aum. Barkatu, zuhaitza, lagunduko didazu? Egin nirekin, arnasa hartu sudurretik, eta orain ahotik bota. Aum. Eta flamenkok errepikatu zuen, orain, oso lasai sentitzen zen flamenko. Urduri jartzen zarenean, arnas ariketa hau egin ahal duzu, eta horrela baretuko zara. Lasaitasuna da orain sentitu duzuna. Nire aholkuaz gogoratzeko kolore berdea oparituko dizut. Orain, flamenko berriro margotzeko prest zegoen, bere emozioak ezagutzen zituen. Gorria, haserrea, horia, alaitasuna, beltza, beldurra, eta berdea, lasaitasuna. Hala eta guztiz ere, koloreak bazituen, baina inspirazioa behar zuen. Irudimena astintzeko musika entzungo dut, pentsatu zuen margolariak. Baina edozein musikak ez du balio. Emozioz beteriko musika izan behar du. Eta horrela, inspiratzeko musika bat sortu zuen bere izenarekin, flamenko, Andaluzian sortutako musika estilo bat.